emakume. Hau, bakaixo? Egunon. Egunon. Ba, ni oso ondota zuek? Bai, nahiko. Ibiltzetik heldu gea. Ibiltzetik? Bai. Ah, behitxu ze ondo. Bai. Izenak, barkatu? Pili. Pili? Eta Pilar. Pili eta Pilar? Bai. Pili eta Mili? Bai, ia. Eta beti batea zaudete? Bai, beti alkarrekin hiltzen gara, bai. Batzutan herrietan aitzota, bestean posteko eta bai. Batzutan herrietan ebai, Bai. Gertatzen da gauza bat. Bai. Behar niri kaso egin behar nahuela, zertik, niniz bera minio zarraua. Niniz bera minio zarraua. 5 egunegatik. 5 egun Bai, bakarrik? 5 egun bakarrik. 5 egun zarrazu? Bai. Eta adina ze adin dakazue? 69 69 urte, bilok. Bilok, eta 5 egunen difentzia. Eta beti inbertiot kaso berari. Arrazoia beratu beti. Eske Pilar. Nahi du eaman. Nahi du eaman. Nahi du eaman. Baina badaka? Bai. Gero bada beste gauza bat, eske, hau ez da hemengua. Hemen laja diogu hone etortzen eta hemen bizitzen. Baina berez ez da hemengua, eta orduan hori... Josu zer ditzen zati, 50 urte hemen. Eta guainik enizela hemengua. Eta nire amona eta ama eta denak hemengua di, Bai, mi bera ez. Bai, gauza dire meselakoa, behobikoa da. Hombre, baino gertu da, Bueno, Ba, Pilar, arrazoi ama berdiozu. hor narices. Hor narices, lagun ondia bera, No te fastidien. Ordu, 5 egun zarro, eta gaina bertakoa. Bai. Eta, esan diazue, oinez ibiltzetik zatoztela? Bai. Mandatu ginen. Liden. Lidelen. Behar ditutela jogurrak, behar ditutela zanoioak, behar dula txokoltia. Bito, atzo joan izen eta badaude tomate landariak, txerri oitukoak. Eta, teatzen zaizkizu? Bai. Terraza hondi jaukiko zu orduan? Ez ba. Kaba, balbiok. Bai, mira. Ondo aprobetxatuta lekoa. Ondo aprobetxatu. Hilek barra iteu. Beria mina hondigua da, bito zait txikila, neria doblia, horren doblia. Neria txikila da minio lore asko ditut. Bai, Bai. Bale. Dauki txikila minio lore asko, baina ondo jarriak. Ondo jarriak, Dena pilatuak ez. Eta zuria doblia. Ba. Hori duen birila. Hortan irabazten du. Baina gertatzen da gauza bat. Toki txikilan, gauz politak. Eta toki handian, gauz itzuzia. Toki jabai bino, espaldima da ondo jarria. Baina, bueno, esan behar dut Pilarren nahiko polita dura. Ostenun ba, nola bukatu batzu. Bueno. Benetako pilita milizeate, Bu? Eta ez dituz izautzen beste batzu. Gehio zeate kuadrilan, Bai, amar. Señoras andadoras. Señoras andadoras. Hombre, ondo jarritako ez izena da, Zertaz hitzaitezue adibidez bidean? Bitu mutileura. Jo, mutileurakin dantzan ibiltzen ginen gazteak ginenean da. Bai. Nola za? Haze tribadakan. Ikusten duzu kertu, bastoiek. Berrizten ketente. Bai, sobre todo. Otxoka bai. Atzetik ez behitu, nola biltzen gehan. Bueno. Señoras andadoras, deskantzuare hartu berko genuke, eta zer irutu zaizue? Zila hortan, banku hortan eseritze bali magea? Primera. Hoi, ja, espertu ginen etxutik. Zer dakazu ba hor? Lanak. Memoriako lanak. Etxeko lanak. Etxeko lanak iten ditugu, guztien? Vale, ejercicios de memoria. Gauz gehiago ere, bai. Joten ezoinketara, zuker bai izan zuria. Bai, hastian bi aliz pilatesa. Julin. Nire bai, bi aliz. Profesor bi aliz. Bat pilates da bestia. Beste ezoinketa, baina ezoinketa. Zaten dute pilates obia dela, lan gehiago egiten dute. Ez dakitzen zan. Beria beti gobea. Estentuak ganatia remedio, no tiene remedio. Arrazoi eman bertzaioen pili, bai edo bai. Sí o sí, zaten du bezala, sí o sí. Ez du probatu pilates, esaten du igual bestio. Baina probatu dut yoga. Eta? Oso ondo. Bai? Primeran. Zuek dantzata ite zenuten? Agarrau, orain, en linearo. Bai, hori ikasi dugu, bai. Dantzare bai? Dantzatik ez du behin edo ikasi. En linea, nik zatu no juegoen, 80 urtetan, linea ikasi bat dut. Ba, nik ikasi nun? Kategin jaitan. Bai? Eta zer dantza intzen duten? El coyote. Ingo aldeu? Bai, Nik badakitela. Iso, benetan Pilar.
Bueno, mesedes, nik akutsiko zein genuen. Baina nik, ez, hemen ningo deu. Nik Nola ingo dira? badakitela nik. Ai, ama. Irakaslia izan naizela petxu. Jarringo gea. A ver, ai, ama, neria, nik izan dutena. Esta pili me ha metido en una embajada. A ver, nola? Etorri, Pilar da pili, etorri honea. Etorri honea. Ai, la virgen. A ber, hemen txegarriko gea. Ai, la virgen. Eskubi, esker, aurrea eta atzea. Venga, bai. Venga, bat. Ai, ama, Bi, una eta bai, kainaskoak ez hola jarri. ez grabatu hau. Hola, bai. Orduan, no rompas más mi pobre corazón, que está... Hanka, hori. Hola, atzea Pilar. Bat, bi, hori. Oso ondo aigea. Venga, Pilar, hauen saioa zan. Bai, Bat, bita iru. Na. Eta guainarea. Atzea. Eta guain aurrea. Eta vuelta. Buah, primeran. Aski. Primeran, Oso ondo atea. Oso ondo neskak. Hau? Hori, Irune joan ta irabazi zuen honek. Beto, haitxoin gaundigua Ni da. badut baina ez dut ekarri. Nola ondo doa? Honeri txikilla baino eman zuten haundilla. Eta ni haundilla eta eman hauten txikilla. Ez dut ekarri, claro. Hau zeren, irabazi ditugu diploma... Baina zerrena? Masa regulada. Ibiltza guateatik. Baina hori kateko jaitan, Pili Martiarena. Ibilbide neurtua irabazi? Karo? Eta hau da premilua? Udaletzekoak. Eta hau? Hori beste. Hori Irunen. Hau Irunen Irunen, ez. Hau Irunen ez, hau bentasen. Ez, bentaz... Hemen dakau, beste diskusioa. Orduan, zein da Irun da zein dema benta? Hori Irun. Hau Irunekoa. Ze Irun? Oi, ama. Hau da semana kulturalekoa. Aste kulturala. Aste kulturala. Hori. Arrazoi du. Mira. Ara, Norik agertu den. Pili! Mira. Bai, mila bideo eske bi ditut. Irabazlia baita? Hau, hemen bigarrera atara ginen. Milatani bigarrenak, honekin bigarrenak. Eta lehen gurtian, ni eta Marimelzeate ginen. Bai, zole misiko eta Baina nik ez dut ekarri, mio jarri, neria izango lezik emizela. Bai, Bilak zati txapelduna. bai. Hau jubilatuak, egiten martza bat. Eta limisiko ematen diote alako kopa. Eta, haze gauzitzu zila. Hain, eta jende guztiai, bati boligrafo bat, beste bati afermerienda bat. Anintzai irabazi nuen, almohada. Almohada bat? Hau bino beto. Hemen zuten almohada bat. Bintzako. Bintzako almohada? Bintzako. Hori mino beto. Baina beste bikotia joan zen reklamatzea. Emateko beste bat. Hombre, Eta claro. gero esan zekuten denei. Etxo, guazen dena kanpoa, eta han jarriko gera denak, eta ateko dugu argazki bat. Sartu nuen batzen eta jarri nuen hankatartian ez ikusteko. Eta urrungo egunien periodikoa. Irabazi genuenak, ez genuela, kopa Atera. atera. Ai, ama. Eta izan duzen kritika. Bai? Bai, baina niri bostaziola. Bueno, baurren eman almohada, hau eman beharrian. Esan, eskatu. Nik, Bai, bilo. ez dugu gehiago koparikan hartu nahi martza regulada. Guk nahi dugu, bardo botil bat, ematen dute, ez baldin bat urzeakin jateko. Eta gazta buska bat, asko gustatzen dira. Urzeakin arkumin jateko. Baita. Ematen dute nezezerrak, ematen dituzte boligrafoak, ematen dituzte gauzazko. Eta guri berez nimizko, ez dugula oloko gauzarikan nahi. Más claro, agua. Ulertu nahi dunak, badu nahikoa. Plaka du, udaltzeko plaka. Ez dira konturatu. Horik enduzkioz, maguzea eman. Eta maguz... Claro, bestela horrekin. Bestela osoak Eta nik guztu handiekin emango diotet. Bai, Bai, hau bakarra ez, beste pilak ere bai. Iru, ze meño ziren diguak. Eta zuk igual almohadare bai edo? Almohada, ez. Almohada ez. Uste, Oso ona da, gaina almohada nore. Horrek 6garrena o 8garrena gelditu eta almohada. 6garrena? Tani. Bigarrena. Nili misiko, bigarrena. Ez, 3garrena. Nahi dute txulak izan limisiko eta baskari eman zuten 3garrenako 4garrenak. Zaitu erden. Lagun bateko esan egin behar duek.
Hau da txulita bat. Plazer bat izango litzake zuekin buelta bat egin, baina auzu ezagutzen jarraitu behar dut. Así que hemen utziko zaituztet, Pili eta Mili zuen kopakin. Agur, beste bat arte. Pili eta Mili! Beste bat arte, agur.